Mutikoa haren enborrean gora igo zen, eta haren zagarrak jaten zituen, eta haren adarretan kulunkatzen zen. Eta eskutaketan jolasten ziren. Eta nekatzen zenean, haren itzalpean lo egiten zen. Eta mutila arbola maite zuen, izugarri maite ere, eta arbola zoriontsua zen. Eta handitu zen mutila, eta askotan bakarrik geratzen zen arbola. Egun batean mutila arbolara hurbildu zen, eta arbolak esan zion: "Ea mutil, zatoz eta igo nire enborrean gora, eta kulunkatu nire adarretan, eta jan nire zagarrak, eta jolastu nire itzalpean, eta izan zoriontsua." "Handia naiz horrelako jolasetarako," erantzun zion mutila. "Gauzak erosi nahi ditut ondo pasatzeko, dirua izan nahi dut, dirua eman ahal didazu, sentitzen dut," erantzun zion arbola. "Baina mutil daukat dirudi, ostok eta zagarrak ezen daukat. Hartu nire zagarrak eta zaritza zuriak, horrela dirua geratu duzu, eta zoriontsua izango zara." Eta hala mutila arbolara igo zen eta haren zagarrak bildu eta eraman zituen, eta arbola zoriontsua izan zen. Baina mutila luzaroan egon zen kanpoan, eta arbola triste zegoen. Eta gero egun batean itzuli zen mutila, eta arbola pozaren pozez miarrosi zuen eta esan zuen: "Ea mutil, zatoz eta igo nire enborrea, gora eta kulunkatu nire adarretan eta zen zoriontsua. Oso lanpetuta nago arboletara igotzen ibiltzeko," erantzun zuen mutila. "Etxe bat nahi dut aterpean egoteko," esan zuen. "Emazte bat nahi dut eta umeak nahi ditut, eta horregatik behar dut etxe bat eman ahal didazu, nik ez daukat etxerik," erantzun zuen arbola. "Baso gara nire etxea, baina nire adarrak guztiz ahal dituzu etxe bat egiteko. Horrela zoriontsua izango zara." Eta hala adarrak moztu zizkion mutilak, eta eraman zituen bere etxea egiteko, eta arbola zoriontsua izan zen. Baina mutila luzaroan egon zen kanpoan, eta itzuli zenean hainbeste poztu zen arbola nekez hitz egin ahal izan baitzuen. "Ea mutil," xuxurlatu zuen, "zertaz jolastera?" "Legia naiz eta tristegi nago jolasten ibiltzeko," erantzun zuen mutilak. "Ontzi bat nahi dut, hemendik inguru eramango naukuna ontzi bat eman ahal didazu, moztu nire enborrea eta egin ezazu ontzi bat," esan zuen arbola. "Horrela horregatik ahal izango duzu eta hala mutilak enborra moztu zuen, eta ontzi bat egin zuen, eta nabegatzera joan zen, eta ordola zoriontsua izan zen, baina ez benetan. Eta denbora luzearen ostean itzuli zen mutila. "Sentitzen dut mutil," esan zuen arbolak, "baina ez zait ezertxorik ere geratzen zuri emateko.
duzu nire gana igotzerik izango? Nekatu egin nago, arboletan gora egiteko. Esan zuen mutila, sentitzen dut. Asperen egin zuen arbolak. Zerbait eman nahi nizuke, baina ez zaite zertzorik ere geratzen. Motxondo zar bat ezerik ez naiz, sentitzen dut. Eta ez dut gauza handirik behar orain. Esan zuen mutila. Toki lasai bat baino ez ezeri eta atxeden hartzeko oso nekatuta nago. Ondo! Esan zuen arbolak ahalik tantena jartzearekin batera. Ondo motxondo zar hau egokia da, ezeri eta atxeden hartzeko. Zatoz mutil, ezeri eta atxeden hartu. Eta horixe egin zuen mutila. Eta arbola zoriontsua izan